Momentu honenak. 3, 2, 1, Hasi. Aste honetan, protagonista argi bat izan dugu. Ni. Bai, zu ere bai, baina ez nintzen hortaz ari. Paso hitza izan da. Ez, benetan egia da. Paso, aldat. Ikusten? Hala ere, konexio oso ona dute gure lehiakideek. Baiazoa. Belarra, Zelaia, Takoak, Mexiko. Santageda. Isilezko, Sekretuak. Gure ama, ospitala. Oinetan, Bueno, ez denek. Ze fenomeno sortzen da zeruan, euria eta eguzki izpiak elkartzean. berotegi efektua. Ze pasada hemen? Klasean ematen dut gainera. Horri zuri bat. Bero. Bero. Hostia. Venga, Ino. Hala, zakila, patata. Labean prestatzen den jaki gozoa. Oiaskoa. Bakoitzak bere gauzak ditu. Nire alabaren senarra. Koinatua. Oso Katu, ondo. Melokotoia, meloia. Ainoa eta Helenek adibidez, kristautasunari dioten debozioa erakutsi digute. Zeruan? Jesus. Iker eta Helenek dantzan irakatsi digute. Maia, parekideak. Aerobik. Ja. Bero. Bela. Jazz dance. Dantza. Bero. Irakaslea. Nola da, Eneko? Riau. Hori da. Bueno, hauek izan dira asteko momentu honena. Agur, beste bat, Eneko? Beste bat. Riau. Aste honetan, protagonista argi bat izan dugu. Ya estaría. ¿Hace falta algo más? Ya está. Hemos empezado con un gaurko astean, ese era el problema.